Feliciana Setoain Arostegi. Idazlea eta pianista izan zen eta euskal musika tradizionala bildu zuen. Luzaideko Pekotxeta auzoko Bitorianoinean sortu zen 1912an. Herria Nafarroa beherari dago lotua geografian, kulturan eta eguneroko bizimoldean. Ama Baxena Bartarra zen, Arnegikoa. Aita Erroibarkoa, Bizkarreta Gerendiaingoa zehazki. Luzaiden eta Hondarribian hezi, irakasle ikasketak Lapurdiko uztaritzen bukatu, eta herri horretan berean maistra lanetan aritu zen. Gaztetan, gerra itzinean, euskararen alde ziharduen iparraldeko eskualtzaleen biltzarra mugimenduarekin izan zuen harremana. Aduanetako goi-kargu batekin ezkondurik, Madrilen bizi eta piano irakaslea izan zen, alargundu eta urte batzuetara Luzaidera itzuli zen. Musika zaletasunak bultzaturik Euskal Herriko herri doinuak bildu zituen. 1977ko Bida Baska aldizkariaren arabera, Feli idazlea izan zen, musikarloan nabarmendua eta pianista ospetsua. Luzaide Elizorrian hasi zen idazten 1960 inguruan, Jose Mari Satrustegi parrokoak eskaturik. 1966tik aitzina, Príncipe de Viana euskal aldizkarian idatzi zuen Nafarroako Foru Diputazioak plazaratua. Bertan idatzitako kronika batean, Japoniara egindako bidaia ekarri zuen gogora, 1969an joan baitzen Hiroshiman zebilen lehenguso misiolaria ikustera. Izan ginen bomba izigarriaren ondorietarik heri direnak sendatzeko Amerikanoek egina duten ospitalian. Gain hartatik pekualdian ikusten alginuen edatua hiri berria. Herrialde hartan barna ibili zen. Hori zen nire aspaldiko ametsa, han ikusi ditut gauza miragarriak. Gaitasun eta indar handiko emakumea Feliciana Setoain Arostegi 2008an hil zen Zuraiden, Lapurdin. 2019 urtean Iruñeko udalak Feli omendu zuen, Nafarroako beste 13 emakumerekin batera, euskal kulturari egindako ekarpenaren eskerronean.